Gizakiarentzat odola nola. Bigarren Mundu Gerran Alemaniak Espainian zuen enbaxadorearenak dira hitzak. Gizakiarentzat odola nola, horixe da Wolframa guretzat. Ezagun du Hans Heinrich Dichthoftek larri dabiltzala naziak. Badute motiborik. 1941 Alemaniarrek Sobietarrei eraso egin zietenean, eten egin zitzaien Txinarekin zuten merkataritza harremana. Gerra betean, Txinak berebiziko garrantzia zuen Hitlerrentzat. Hari erosten zion Wolframa, lehenago Indiari bezala. Eta Wolframak beti izan du interes militar handia. Orduan, ezinbesteko gaia zen altzairuzko blindaileak sendotzeko eta tankeen kontrako granaden mutur eraginkorrak egiteko. Hala aldatu behar izan zuen Alemaniak Wolframa lortzeko bidea. Iberiar penintsulan aurkitzea bazegoen, batez ere Portugalen eta Galizian. Eta hori zuten alde. Oliveira Salazar eta Franco, biak ziren nazioartean neutral agertu arren Alemania naziaren adiskide. Gainera, Espainia frankista zorretan zegoen Hitlerrekin hark 36ko gerran emandako laguntzagatik. Inguruetako herritarrak ez ezik, preso errepublikarrak ere aritu ziren mea lurrari ateratzen. Urterik urtera balioa biderkatzen zuen. Aliatuak luze gabe ohartu ziren ordea, nazien jukutriaz. Galiziako meategietan alemaniarrez mintzo ez ziren atzerritarrak agertzen hasi ziren. Rooseveltek eman zion azkenean amaiera Wolframaren sukarrari. Aliatuen garaipena bazetorrela ikusita eta Estatu Batuarren petrolioaren embargoak estututa, Frankok etsi egin behar izan zuen Alemaniarekiko tratuan. Wolframaren eta gerraren arteko harremana arrunt zaharragoa da ordea, eta Euskal Herrian egiten dute bat biek. Mila 1777an, Espainiako itsas ministro den González Castejonek laguntza eske jo du Mazarredo bilbotar almirante eta adiskidearengana. Kantabriako fabriketan armadarako egiten diren kainoiak ez dira aski onak, horregatik erosi behar izaten dituzte Eskozian, baina Britainiarrekin harremanak ez dira gozoak. Beharrezkoa ikusten du beraz, bi espioi bidaltzea Karroneko faktoriara, kainoien fabrikazioaren nondik norakoak ikas ditzaten, gero Espainian gauza bera egiteko. Bi gauza esaten dizkio Mazarredok. Kimika arloan beharra handia delako, estatuak diruz lagundu behar lukeela gazteen formakuntza. Eta bestalde, ezinbestekoa duela Peña Floridarekin eta Euskal Herriko adiskideen elkartearekin harremanetan jartzea. Halaxe biribilduko da plana. Elkarteak bi izen emango dizkio ministroari. Ignacio Montalvo Nafarra izango da espioi praktikoa, eta Juan José Eluyar espioi zientifikoa. Trukean, Bergarako Erret seminarioan sortu duen kimika laborategia lagunduko du estatuak. Hala atera zen 1778ko apirilean Europara ikastera Juan José Eluyar, Fausto anaia zuela lagun. Alemaniako Freibergko mehatzaritza eskolara jo dute aurrena. Han formatuko dira, meategiak bisitatuko dituzte, fundizioak eta fabrikak. 1781ko urrian, eskolak ematen hasi beharra duela eta Fausto Bergarara itzuli delarik Suediarako bidea hartu du Juan Josek. Upsalan da abenduan, klaseetan. Badaki aurkitzeko dagoen metal baten bila dabilela Tober Bergman, tungstenoa deritzon gai zuri horiska batekiko interesa du. Frantsesez idazten ditu harekin ikasitakoak. Eskolak amaituta, Karl Schilleri egingo dio bisita. Interes handiko kontuak esaten dizkio Bergmanen ikasle ohiak. Etxera aurretik, Norvegian, Danimarkan eta Frantzian ibiliko da. Madrilen haserre dira ordea. Uste aldean, denbora luzea behar izan du Juan José Eluyarrek formazioan, eta ez du hasieran emandako agindua bete,
alegia Karroneko faktorian sartzea. González Castejonek ez du begionez ikusten suediarren metodoaren aldeko jarrera erakutsi izana Britaniarrena baztertuta. Eta azakontzeko, Uppsalatik bidalitako informazioa urria da eta ez da ministroaren iritziz bat ere erabilgarria. Operazioa eteteko agindua emango du. Elujarranaiek ez dute amorerik emango ordea. Bergarako seminarioan, Saxoniatik ekarritako wolframitaz hasiko dira lanean. Juan Josek Bergmanen eskoletatik eta Schillerekin hitz egindakotik ikasitako guztia dakar. Bestetik, inork gutxi daki Faustok beste, mineralez eta prozesua burutzeko behar diren labeez. 4 hilabete baino lehen, wolframa isolatzea lortu dute. 1783ko irailaren 28an eman zuten ezagutzera mineral berria, eta berau lortzeko bidea. Egun ere, literatura zientifikoaren antologietan egoteko modukoak dira anaia bien azalpenak. Gizakiaren odola baino agitzez astunagoa da wolframa. Metal gogorra da eta fusio puntu handiena duen elementua. Ikerketa zientifikoa eta interes militarra elkarren ondotik doazelako konparatu zuen seguru asko Hans Heinrich Dickoft enbaxadore naziak odolarekin. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Wolframaren ingurukoak ikas ditzakezu Bergarako Laboratorium Museoan. Atal honen gidoia Inigo Aranbarrirena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.